Abiadura handiko munduan, larritasunak pertsonen, komunitateen eta ingurunearen arteko konexioak ahultzen dituenean, Emaus Gizarte Fundazioak etapa berriari ekin dio. Misio eta estrategia berritu ditu beste jarrera bat hartzeko. 45 urtez aritu gara bazterkeria jasaten edo jasatear daudenekin, haien garapena, integrazioa eta parte hartzea bultzatuz, ingurunea eta jasangarritasuna ahaztu gabe. Bide horretan, zubiak eraiki ditugu, pertsonen, proiektuen eta ideien artean, eta funtsezko zerbait ikasi dugu, indarrak batzean hasten da aldaketa. Urtetan izan gara Emaus mugimenduko kide, 400 erakundetik gora dauden markaren barruan bakoitza bere erara. Gaur beste pauso bat emango dugu. Gure nortasuna eta jarrera indartuz argiago adieraziko dugu gure nortasuna, jarduera eta ekarpena. Gaur hori eskatzen zaigu, gizarte kohesionatuago, inklusiboago eta jasangarriago bat planeta ardatz hartuta. Horregatik, etapa berrian, eraldatzaile soziala garenez, eraldaketa komunitarioa jarriko dugu erdian. Prozesu eta proiektu partekatuak bultzatuz, administrazio, enpresa eta eragile sozialekin. Inklusio eta jasangarritasuna landuko ditugu kulturan, hezkuntzan, kirolean, merkataritzan, industrian, inorratzean ez uzteko, gune justuagoak eta bizigarriagoak eraikitzeko. Bitartean, bazterkeria jasaten edo jasatear daudenen ondoan egongo gara, zerbitzu, formazio eta ibilbide soziolaboralekin, inklusiorako eta lanerako aukerekin. Eta jasangarritasuna sartuko dugu prozesuan, ekonomia zirkularragoa, murrizketa, berrerabilera eta konponketa sustatzeko. Ikertu, berritu eta ezagutza partekatua sortuko dugu pertsonei hobeto laguntzeko eta erronkei erantzuteko. Sarean lan egingo dugu banakako eraldaketa prozesuetan, prozesu horiek aldaketa bultzatu eta aurrerantzera ematen duten gizartea. Badakigu aldaketa norbere baitan hasten dela, erabaki eta urrats bakoitzean, eta elkar batzean soilik gertatzen da eraldaketa. Hemendik abiatuko gara, eta izen berri bat erabiliko dugu. Batuz Gizarte Fundazioa. Argi adierazten du gure konpromisua. Gizarte justuago, inklusiboago eta kohesionatuago baten alde, ingurumenaren alde eta lankidetzan eta partaidetzan oinarritzearen alde. Batuz Gizarte Fundazioa da batzean biderkatzen den indarra. Pertsonak, erakundeak eta komunitateak batzen dira denen aterpe izateko. 350 lagundi gora gaude urtero 4.000 lagun baino gehiagoren alboan. Etapa berrian, proiektuak egingo ditugu pertsona, erakunde eta sareekin aukerak sortzeko eta lankidetzan oinarri hartzeko. Ekintza oro da garrantzitsua, pertsona orok du zer eman, eta norbere baitan hasten da aldaketa, elkarrekin aurrera egiteko gaitasunean. Anima zaitez urrats ematera, Batuz Gizarte Fundazioko parte izatera. Pertsonen eta erakundeen sarera aldaketa elkarrekin eraikitzen baita, kolektibotasunean sortzen da eraldaketa. Batuz Gizarte Fundazioa.